Vincent. Maitasunez. Vincent van Artza. Bazen behin artza txiki bat Herbeherakeko Groot Zundert hirian jaioa. Vincent van Artza zuen izena. Bere patua margolari izatea zen. Biziki maite zuen naturak eskainitakoa margotzea. Berdin zuhaitzak eta mendiak, berdin zerua eta lainoak. Eta eguzki lore distiratsuak, eguzkia bezala hori-horiak, bai, halaxe zen. Vincentek kolore horia maite zuen. Egun batez, utzi haize erroten eta tulipanen herria eta hegoaldera abiatu zen Vincent. Han urrutian, kaioek karraka egiten zuten. Frantziarako bidea hartu eta ibili, Arles izeneko hirira iritsi zen. Bizileku bat behar eta etxetxo bat hartu zuen, hori-horia hura ere. Gehien gustatzen zitzaizkion altzariekin jantzi zuen bere etxe berriko logela. Eta zeru koloreko urdin ezin ederragoarekin margotu zituen hormak. Bere logela oso leku baketsua zen. Oso ongi sentitzen zen Vincent Arles hirian, eta lagun asko egin zituen. Eta lagun horien artean Joseph Roulin postaria. Egunero, goizean goiz jaiki eta etxetik kanpo ematen zuen egun osoa Vincentek, margotu eta margotu. Behin batean, baratza batera inguratu eta bere lagun nekazariari galdetu zion ea ba al zuen lore batzuk hartzerik. Bai noski, erantzun zion nekazariak. Eta hala, sagarrondo eder batetik lore batzuk hartu zituen Vincentek. Bere estudiora eraman eta margotu egin zituen loreak. Iritsi zen uda ere. Bero egiten zuen, baina Vincentek han jarraitu zuen margotu eta margotu. Noizean behin, nekazariaren emazteak beraiekin bazkaltzera gonbidatzen zuen. Eta lokuluska bat egin ohi zuen Vincentek bazkalondoan. Margotzen gogotsu aritu ondoren, hain nekatua egoten zen, berandu arte seko lo geratu ohi zen batzuetan. Etxerakoan, nekazariarekin egin ohi zuen topo. Gabon, bihar arte Vincent, esan ohi zion honek. Egun batzuetan, oinez itzultzen zen Vincent Arles hirira. Eguzkiaren sarrerak izugarriak, zoragarriak izan ohi ziren hiri hartan. Bazirudien koloreak dantzan ari zirela zuhaitzetako orrien artean, sugarren antzera dar-dar eginez. Ondo asko zekien Vincentek ilunabarraren edertasun paregabea islatzen bere pintzelekin. Gauez iritsi ohi zen etxera Vincent. Hirira iritsitakoan, zerbait hartzera gelditzen zen bere kafetegi maiteenean. Gustuko zuen oso honelako txokoak margotzea. Eta izugarri maite zuen bere gelako leihotik gauari begira egotea. Eta behin ohean, azken begirada bota ohi zion zeru izartuari lotan gelditu aurretik.